Gogorra langileon! Gaur, greba orokorraren testuinguruan, CGT, CNT, Solidari eta EHKS-tik manifestazioa deitu dugu Iruñean, hamarnaka eragile sozial eta politikoren babesarekin, bizi eta lan baldintza duinak aldarrikatzeko eta miseria kapitalistari aurre egiteko. Miseriazko soldatak, enpresen itxierak eta langileriarentzako pobretzea areagotzen ari den garai hauetan, uste dugu ezinbestekoa dela gure arteko elkartasuna ehuntzea eta klase batasuna eraikitzea gure kontura aberasten direnen aurrean. Zentzu horretan, beharrezkoa iruditzen zaigu bizi baldintza okerrenak dituztenen soldatak igotzea. Eta uste dugu, borroka hori langile klase guztiarendako bizi baldintzak hobetzeko norabidean kokatu behar dugula. Gure aldarria eta helburua argia da. Bizi eta lan baldintzen hobekuntza, kapitalaren irabazien kontura.